Zerketa hundiari, horte izango dira eta aipatu bezala Aitor Hernández, Ismael Esteban, Bulen Tubero, eta beste hainbat ere bakaur ere hemen izango da Lezamako txalen lasterketak. Baipaileak agindua eman duen, venga yo, va. Diogu lehenengo lasterketari eta hementsi izan dira epaile guztiak beti bezala lanean eta beti bezala lasterketa guztiak kontrolatzen eta lasterketa guztien sailkapenak horren ardura hartzen. Muy bien, Gai. Hementxe dator, lasterketa buruan, ermuko txirrindularia Aitor Hernández. Begira nolako erritmoa ezartzen ari den lasterketan. Bigarren sailkatua ere badator. Hortxe, amairu bortxalarekin. ¿Vas a correr? Ismael Esteban, bigarren sailkatua bezala lehenengo itzulian. Eta ona hemen, beste lau txirrindulariz osatutako tropela badator, bi zenbakiarekin Jon Murritza. El resto que no he encontrado en estas últimas carreras que han llevado a ser batido ayer por Javier Ruiz de la Rina, ausente y el corredor, especialmente el corredor valenciano Felipe Ors. Pero bueno, poco a poco él sabe que ha estado un poquito batiendo a los capos de la categoría en esta selección. Beti puntu errobela. Venga, Jon, ondo da, venga, segio.
Segundo, apenas se nota, pero de segundo a segundo, la diferencia no era el Club Sunlight. Ha llegado constante de 2 segundos, 10 en estos momentos, que van a irse hacia los segundos. Los que manejan con respecto a Ismael Seba. Y ahora tenemos nada, 15 minutos. Yo, en España, cuadro entera, mira hacia atrás, Josep Betalú, entregando donde tiene a sus rivales y ahí a vista los tiene Josep. Vuelta. Sexta edición del Ciclo Bros del examen. Bueno, Bartzelonaren atxilea honetan pastatu da azterketa buruan aiko ordezkaritxo sartutako bezala. Beraz, oraindik ikusi behar, ia aldaketarik dagoen. Si me está escuchando, por favor, pasas por zona de meta, Andoni Media. Estoy yo, ya sabes, Manu, estoy por zona de meta para entregarte una bujía que te vale, Andoni, si te escuchas. Vale, así funciona. ¡Mira, cambia de bici! ¡Hombre! ¡Qué rápida! Ahora van las esas, a ver cómo mirar. A ver cómo va. Ya, pone. Eta Carlos Rementeriari Atza taldeko txirrindularia Lezamakoa, gaurkoan ikusle moduan etorri dena Lezamako zuzotozera. Badakizu, Carlos, datorren urtean etorri zure lizentziarekin eta... Venga. Métele la vida, la vida.
Categoría de sub-23 continúa internando delante de Ismael Esteban, y es que tercer peldaño del podio se marcha su rueda Íñigo Gómez, un poquito descolgado, perdiendo unos metros Julián Zuero y John Gómez. Ya nos ha dejado el líder en la categoría sub-23, John Munita. Hernández, berriz ere, elgu alerrotik pasatzen ari dena, zuzulako erritmoa, ez du erritmoa egiten, eta berarentzako azkenengo bi itzuliak, bueno, baitako Jon Munitari bitxili zataz baitako polizia nua dagotik. Nagoen ari gara, sekulako erritmoa, izeter mutaldeko txeldindulari. Etxeganeare pasatu da nua dagotik, Andoni Urbieta ere, aiara baik eskurtaldeko txeldindularia. Hauen zekorea zineko pintzuriak izango dira. Eta bitartean ikusten ari gara zerketa guztiz apurtu egin duela Aitor Hernández. Ezuen elkarrizketa egin diogu eta zatik zortzu garaiken eta gogoratu hortxe urtarrilean korreladean bere helburu nagusia izango duela erreparatu momentuz bere prestatzaileak izan da. Prestakuntza ondo doa, planifikazioa ondo doa, nolako erantzuna eta ikusiko dugu nolako emaitza lortzen duen Aitor Hernández, 29 urteko txirrindularia erritmoa. Lehen aipatu dugu bere palmaresan, sekulako palmaresan duen txirrindularia ziklo-cross munduan. Gaur egun bera da Bizarra handia, eta gaur egun bera da txirrindulari honena ziklo-cross munduan, ziklo-cross modalitatea. Txirrindularitzako modalitate guztietan eritzen duen txirrindularien baina beti txirrindu banean sekulako zaletasuna duelako. Gazte mailan gazteketa polita ikutu dugu, eta gero tropical, zartzen gurari edera ez, grupo polita, gazteketa. Txaloak Jon Munitzarentzat! Hortxe lasterketa bikaina egin ondoren, lasterketa oso erregularra egin ondoren, hortxe bera da Lezamako txaleneko lasterketako irabazle handia, irabazle nagusia. Ikusi duzue hasieratik lasterketa buruan jarri dela eta bere lehenengo postua mantentzeko gai izan da, nola gainera. Ikusi duzue lasterketa guztian ezarritako erritmo bizi horrekin. Horri esker gaurko lasterketa irabaztea lortu du Lezamako txalen lasterketa hain zuzen. Berarentzat bederatzigarren garaipena momentuz denboraldi honetan, beraz, zoriondo egin beharko diogu eta laizter elkarrizketatuko dugu gaurko irabazlea Ismael Esteban, bigarren zelkatua, segundo clasificado Ismael Esteban, con ese dorsal 113, ese perseguidor, no ha conseguido adelantar a Aitor Hernández y será el segundo clasificado en esta Challenge de Lezama 2015.
Bueno, hirugarrenaren zain gaude. Laizter jakingo dugu zein dan. Pues eso es, estamos a la espera de ese tercer clasificado en esta categoría élite. De momento se mantenía en carrera Íñigo Gómez, beraz ikusiko dugu ia hirugarren postu hori mantentzeko gai den Íñigo Gómez, bere zain gaude. Laizter jakingo dugu ia hirugarren sailkatua dugu gaur. ¿Cómo has quedado? Machinón. ¡Campeón! Bueno, bortxen, 75 gortzalaren zain, hirugarren sailkatuaren zain, eta hor, hirugarren sailkatua hiru gortzalarekin, vamos! Bortxen, José Romero Manotas. Hau ere sartu da helmu alerroan, lasterketa polita egin duena José Romero, mountain bikeko modalitatean ere aritzen den txirrendulari